Kaixo DBH bateko ikasleok, prest zaudete kurtsoa hasteko? Bideo honetan, historia eta historiaurrearen arteko ezberdintasunak azalduko ditugu. Historiaren aroak sailkatuko ditugu eta historiaren inguruan dauden zientziak aipatuko ditugu bai. Datazio sistemak zehaztuko ditugu. Goazen barrura. Ziur aski dakizuenez, historialariek historia hainbat alditan banatu dute. Zetako, gizakiak sorreratik gaur egunera arte izan duen bilakaera hobeto azaltzeko. Aldi haiei deitzen diegu historiaren aroak. Eta 5 dira. Historiaurrea, aintzinaroa, erdiaroa, aro modernoa eta aro garaikidea. Eta nortzuk ikertzen dute historia? Historialariek ikertzen dute. Iragana aztertzen dute. Haien helburua da beste garaietan gertatutako gertaerak, jendearen bizimoduak, ohiturak eta aztertzea. Horretarako, hori ez da lan erraza, zailtasun bat izaten dutelako batez ere. Aztertu nahi dituzten gertaerak, iraganekoak direnez, haien zuzeneko berririk ez dute askotan. Horretarako, ikerketa lanak egiten dituzte. Eta nondik ateratzen dira iraganeko arrastoak, zein motatako aztarnak egon daitezke historialariek euren lana egiteko? Beitu. Historialarien iturriak, hau da gure arbasoek utzitako arrastoak, iragana ulertzeko erabiltzen ditugunak, hainbat motatakoak izan daitezke. Lehenik eta behin esaten dugu lehen mailako iturriak daudela, zuzenak direna, garai horretakoak zuzenak direna, legeak, itunak, eguneroko objektuak, biztanle erroldak adibidez, edo prentsako artikuluak. Gero, bigarren mailako iturriak ere badaude. Horiek dira, gertaerez gerokoak. Eta askotan, historialariek egindako lanak izaten dira, beste ikerlari batzuk egindako lanaren ondorioak ateratakoak dira. Iturri moten artean, aurki ditzakegu 4 mota nagusi. Iturri idatziak lehenengoa, hemen dokumentuak sartuko genituzke, prentsa, gutunak, mapak, mapa askotarikoak dira, gutunak, korrespondentzia, pertsonen arteko korrespondentzia izan daiteke publikoa edo pribatua. Gero bestaldetik ahozko iturriak, askotan jendeak kontaturikoa, hori izan daiteke zuzeneko elkarrizketak, edo grabazioak, horiek izango ziren zeharkakoak beste garai batean grabatutakoa, grabazio horiek erabil ditzakegu ahozko iturriko moduan, historia aztertzeko. Hirugarren mota, iturri ikonografikoak izaten dira. Hemen, artelanak sartuko genituzke margolanak, edo eskulturak, edo arkitektura eraikinak, edo tabar. Kontuan hartu, beste lan grafiko batzuk modernoagoak, adibidez zinema eta argazkiak ere, sar ditzakegula mota honetan, iturri ikonografikoetan. Eta azkenik, iturri materialak, eguneroko objektuak, induzketan aurkitzen ditugunak, arropak, jantziak, tresnak, armak, erramintak, lanabesak, erabilitako lanabesak, edo jostailuak, edo etxeko tresnak, tresneria, horiek dira iturri motak. Halere, historialariak ez daude bakarrik historia aztertzeko, eta beste zientzilarien edo ikerlarien laguntza izaten dute. 2 zientzia nagusi aipatuko ditugu hemen historia aztertzeko gisa erabiltzen direlako. Lehenengoa, paleontologia da. Iragan denboretako izaki bizidunak eta biosferaren eboluzioa aztertzen duen zientzia da.
Fosilak ez ezik, izaki bizidunek orokorrean utzitako arrasto guztiak ere ikartzen ditu paleontologiak. Lurrean, beste aroetan bizi izan ziren organismoak, landareak, zein animaliak, edo haien jardueraren aztarnak aztertzen ditu zientzia honek. Bebai, denborazko ordena egokian ezartzen saiatzen da. Paleontologiaren muy importante bat, garrantzitsu bat izango da taxonomia, hau da, fosilak eta animaliak ordenatzea eta sailkatzea, ondo sailkatzea. Bigarrenik, arkeologia azalduko dugu. Arkeologia hitza grezieratik dator, bai? Eta zibilizazioak ikartzen dituen zientzia da. Gizakiek utzitako aztarnetan, tresnak, erramintak, armak, eta oinarritzen da bere ikerketa lana egiteko. Objektuak arkeologian induzketa metodologien bitez lortzen dira. Ikerketa hauetan, testu ingurua ere kontuan hartzen da. Gerusak, zein estratutan agertu diren objektuak, eta ondoren sailkatu egiten dira eta ikertu egiten da. Jakintza historikoa lortu arte. Zientzia honetan aritzen direnak, arkeologoak dira. Euskal Herrian izan ditugun arkeologorik ospetsuenak, 3 troglodita tristeak ez izenaz ezagunak izan dira. Telesforo Arantzadi, Jose Miguel Barandiaran eta Enrique Eguren. 3 hauek 1916tik aurrera elkarrekin lanean aritu ziren, eta Europa mailan onenetakoa izan zen diziplinarteko lan taldea osatu zutena. Eta ziurazki, esango zu, eta nola dakite arkeologoek edo historialariek noizkoak diren aurkitzen dituzten aztarnak? Datatzeko edo data jartzeko aurkitutako aztarnei, 2 metodo erabiltzen dira batez ere. Lehenengoa, karbono 14 da. Karbono 14 bidezko datazioa, erradiazio naturalaren neurketaz baliatzen den datatzeko modu bat da. Eta asko erabiltzen da duela 60.000 arteko karbonozko materialentzat. Hau da, aztarnategi arkeologikoetan topatzen diren aztarnarentzat. Nola funtzionatzen da? Beitu, landarea edo animalia bat hiltzen denean, karbono 14ren kantitatea karbono 14ren kantitatea gutxitzen hasten da erritmo finko batean. Isotopo horren desintegrazio radiaktiboa dela eta, lagin batean geratzen den edo lagin horretan geratzen den karbono 14ren kantitatea eta atmosferatik hartuta egon beharko lukeena alderatzen dute eta modu horretan ezagutu daiteke aztarna edo muestra edo lagin horren adina. Bigarren metodoa termoluminiszentzia deritzoguna da. Datazio mota hau, arkeologian, geologian, paleontologian edota krimenak argitzeko erabiltzen da. Kuartzo erabiltzen da datazio sistema honetan. Eta sortzen duen argi kopurua neurtzen da. Idazkerarekin batera, historiako egutegi sistemak sortu ziren. Ze iragana ulertzea oso ondo dago, baina ezinbestekoa da aztertzen dugunari data jartzea. Gaur egun, lehenengo egutegiak sortu zirenean, hainbat ezagutzen dugu, Maiena, baina gaur egungo munduko herrialde gehienetan kristau aroa erabiltzen da denboran kokatzeko gertaerak. Sistema honen arabera, lehenengo urtea izango zen, Kristo jaio zen urtea. Beraz, gertaera horren baino lehen, edo gertaera horren aurretik gertatu diren gauza guztiak, Kristo aurretik gertatu zirela esaten dugu. Geroago,
Gertatutakoak berriz, izango dira Kristo ondorengoak. Kristo ondoren gertatu dira. Data batzen atzetik ez bada jartzen esapide horietako bat, Kristo ondoren gertatu dela, esaten dugu. DBH batean ikasturte honetan, historia aurrea eta aintzinaroa ikasiko ditugu batez ere. Historia aurrea aldirik luzeena da. Eta gizakia agertu zenean hasi zen, duela gutxi gora bera 5 milioi urte inguru. Eta amaituko da, idazkera amaitu zenean, duela 5.000 urte gutxi gora bera. Historia aurrea, hain luzea denez, 3 etapatan banatzen da. Lehenengoa paleolitoa da. Honetan, hominizazio prozesua, gizakiaren hominizazio prozesua gertatu zen. 3 azpietapatan banatzen da bai, behe paleolitoa, erdi paleolitoa eta goi paleolitoa. Bigarrena, neolitoa da. Neolito hitzak harrilandua edo harrileundua esan nahi du. Nekazaritza eta abeltzaintza asmatu zirenetik metalesko lehenengo objektuak fabrikatu zirenen arte iraundu zuen. Hori gertatu zen, amaitu zen orain dela 7.000 urte inguru. Historia aurreko azken etapa metalaroa da. Honetan, metalesko lehen objektuak fabrikatu ziren. Eta idazketa asmatu zenean, amaitu zen. Esan dugunez, historia lehen testu idatziak agertu zirenean, hasi zen. Eta gaur egun, oraindik historian gaude, jarraitzen da. Historia 4 etapatan banatuko dugu. Aintzinaroa, erdi aroa, aro modernoa eta aro garaikidea. Aintzinaroa idazkera asmatu zenean hasi zen, eta Kristo ondoren 476. Urtean amaitu zen, Erromatar inperioa desagertu zenean, behintzat mendebaldeko Erromatar inperioa. Erdi aroa Kristo ondoren 476. Urtetik, Kristo ondoren 1482 arte iraun zuen. Hau da, mendebaldeko Erromatar inperioa desagertu zenetik, Amerika deskubritu zenera arte. Mende hauetan gauza asko gertatu ziren. Erdi aroan gizarte feudala sortu zen. Eta bebai, arte erromanikoa eta arte gotikoa sortu ziren. Amerikako aurkikuntzarekin batera aro modernoa hasi zen. Eta amaituko da Frantziako iraultzarekin. Garai honetan inperioak agertu ziren, herrialde Europarren inperioak Amerikan batez ere. Baita Asian eta Afrikan ere. Errege oso boteretsu, errege absolutuen garaia da. Eta herria mantendu zen, nahiko baldintza kaskarretan bizitzen. Garai honetan, errenazimenduaren garaia izango da, besteak beste. Azkenik aro garaikidea daukagu, gaur egungoa. Frantziako iraultza gertatu zenetik, gaur egun arte irauntzen du. Garai honetan aldaketa oso ugari egon dira. Hainbat arlotan, bai garraiopidetan, pentsamoldetan, eta gertaera oso garrantzitsu batzuk gertatu dira, adibidez, trenbidearen garapena, edota gerrate mundialak, bi gerrate mundialak, Espainiako gerra zibila, eta hainbat gauza ikasiko ditugunak. Momentu hauxe da dana, espero dut bideo hau erabilgarria edo ona izatea zuentzat laguntzeko apur bat klaseko azalpenak argitzen edo azalpenak sortu badira argitzen, eta badakizue egunez egun ikasi apurtxu bat edo birpasatu apurtxu bat eta klasean zalantzak mesedez galdetu.
Venga, hurrengo bideora arte. Agur!